Hogeigarren mendearen lehen herenean, langabezia erlatiboa izan zen. Gero, langabeziak gora egin zuen batez ere bigarren mundu gerra hasi zen arte. Ondoren, bigarren mundu gerra bukatu zenetik, 80ko hamarkada arte, berriro langile falta handia izan zen. Langabezia ez da gaurko kontua. Historian zehar, gehiago edo gutxiago, beti izan da langabezia. Baina, 1929. Urtean, kapitalismo liberalaren krisi ziklikoek eta langileriaren kontzientzia hartzeak, langabeziaren arazoa larritu egin zuten. Mendearen amaiera aldera, lurralde industrializatuetan bederen, langabezi osoa, lansaririk gabeko lanik eza, alegia, desagertu egin zen, eta langile falta handia izan zen. Hirugarren mundutik ekarri behar izan ziren langileak. Honek, berarekin, arazo sozial larriak sortu zituen, ezpaitzen hain erraza izan, hain kultura ezberdineko pertsonak Europa zuriaren eremuan integratzea. Langabezia definitzeko esango dugu, langabezia norberaren nahiaren kontra, lansariz ordaindutako lanik ez izatea dela. Langabeziak hainbat forma har ditzake. Modalitate hau gizartearen egitura orokorraren emaitza da. Izan ere, gutxi garatutako edo lehengaietan pobreak diren lurraldeetan, hazkunde demografiko handia izaten da eta ondorioz langabezi estrukturala agertzen da. Langabezi estrukturalak migrazio handiak ekarri ohi ditu. Lehenengo mundu gerra bukatuta gero, Mediterraneoak bustitako lurralde europarrak izan ziren esandakoaren adibide garbiak. Hori bai, langileak lan berriei ezin egokitzagatik ere sor daiteke langabezia estrukturala. Adibidez, industrializazioaren garapenean nekazaritzaren arlotik hirietara jo zuten langileen kasua hor dago. Aldi bateko langabezia ez da estrukturala bezain larria, denboraldi baterako baino ez delako. Monetari balio berria ematen zaionean edo egonkortasun prozesuak abian jartzen direnean sortu ohi da. Hitz batean esan da, ekonomiaren hazkundean nolabaiteko atzerapena edo izaten denean sortzen da aldi baterako langabezia. Langabezi teknologikoa eta aldi baterako langabezia oso antzekoak dira. Oro har, prozesu produktiboan bat-bateko berrikuntzaren bat izaten denean edo lantegietan, sektoreetan naiz produkzio adarretan teknika berriak esartzen direnean gertatzen da langabezi teknologikoa. Langilea bat-batean lanposturik gabe gelditzen da prozesuan lehen zeukan lanpostuak dagoeneko ez daukalako zentzurik. Kasu horretan, langilea lanpostu berrian jarduteko prestatu egin behar da lan birmoldaketaren bidez. Eta neurriak hartu behar dira, plangintzaren arrazionalizazioa epeka eta gradualki egin dadin. Jakin badakigu, sistema kapitalistan hazkundea ez dela eteten, baina goranzko hazkunde horretan geldialdi bat baino gehiago gertatzen dela ere badakigu. Gainera, 8 urtetik behin geldialdi serioagoa gertatzen da, ondoren hazkunde azkarra gertatuko bada ere. Jakina, geldialdia izaten denean, langabezia bere garaiaz kanpo sortzen eta gehitzen da, hainbat arrazoirengatik. Langileak kaleratzen direlako, soldatak murrizten direlako, aparteko orduak ezabatu egiten direlako,
ordainketak bertan behera uzten direlako eta abar. Laburbilduz esan da, jarduera ekonomikoak behera egiten duelako. Esan dugu dagoeneko, geldialdi ekonomikoa eta langabezia ez direla aldi berean gertatzen. Bien artean tarte nabarmena izaten da. Ekonomilari gehienek diote, langabezia krisi ekonomikoa hasi eta handik sei bat hilabetera gutxienez agertzen dela. Eta langabezi tasari gorena, krisi ekonomikoa erabat konpondu eta handik zortzi edo hamabi hilabetera izaten dela. Horrelako kasuetan izaten den langabezia bi eratakoa izan daiteke. Aldi batekoa, astean zehar hainbat egunetako langabezia, enpresa egun batzuez itxi egin delako edo. Eta langabezi osoa, enpresa bateko lan plangintza aldatu eta lanpostuak murrizten direlako. Arrazoi ziklikoa direla eta, beste langabezi mota bat sortu da. Enpresak lan etengabea ziurtatzeko langilei txandakatze sistema ezarri eta soldatak sistema berriari egokitzen dizkionean. Itxurazko langabezia horixe da hain zuzen, itxurazkoa. Langileak lanean jarraitzen du bere kasa eta lan erakundei ezer esan gabe. Horrela, langilea langabezian dago prestazioak eta gizarte segurantza jaso ahal izateko. Langabezi mota hau jarduera ekonomikoa puri-purian dagoenean ere izaten da. Lan aldaketagatik edo bestelako lan usteagatik, soldatapekoa egun batzuez lanik gabe geratzearen ondorioz sortzen den langabezia ere, itxurazkoa izaten da. Nahigabeko langabezia hainbat arrazoirengatik sortzen da. Uholdeengatik, hondamendiengatik, energia arazoengatik, baita sektore batean egiten den lanuzteak langilearen lanpostuari eragiten dionean ere. Langabeziaren aurka 11 neurri hartu izan dira. Denen artetik eraginkorrena ziur aski, azpiegitura publiko handiak eraikitzea izaten da. Beste sistema bat da emigrazioa sustatzea, beste modu batera esan da, emigrazioari trabarik ez jartzea. Izan ere, langabeziaren arazoa erlatiboa da, eskariaren eta eskaintzaren arteko desorekaren ondorioz sortua. Lan ordutegia murriztea eta aparteko orduak ezabatzea ere, aukera onak izan daitezke langabezia murrizteko. Langabezia ezabatzeko sistema miragarririk ez dago. Aukera bakarra, jarduera ekonomikoa behera ekarri duten arrazoiak, inflazioa, kanpo harremanen desoreka eta horrelakoak zuzendu eta gero, makinaria ekonomikoa berriro martxan jartzea da. Horretarako, ondasunen eskaria edota inbertsioa berpiztu beharko dira, masa monetarioa eta kreditua manipulatuz, eta behar izan ezkero, inflazioa gidatuz. Bauduinek zera zioen, ekonomia lur jota edo deprimituta dagoenean, moneta jaulkitzea da erremediorik onena, hau da, inflazioa gidatzea azpiegitura publikoekin lagunduta. Jarraian, beste neurri batzuk aipatuko ditugu. Langileen mugikortasuna ziurtatzea. Lan eskaintza txikia daukaten sektore deprimituetatik, lan eskariak dagoen lan eskaintza ase ezin dezakeen sektore indartsuetara azkar eramateko.
Lanbide heziketa sustatzeak, langilei ezagutzak eguneratzea ahalbidetuko die, lanpostu berrietara ahalik eta azkarren moldatu alizateko. Lanbide heziketa eraginkorra da batez ere, langabezi teknikoaren kasuan. Enpresen garapena erraztea ere garrantzia handikoa da. Horrela, etengabe aldatzen den ondasun ekonomikoen eskariari aurre egin ahal izango diote. Gizarte industrializatuetan ohiko bihurtu da adin batetik gora, 40 urtetik gora kasu askotan, zaila izatea lana lortzea. Arazo honek ordea oso irtenbide zaila dauka legearen aldetik. Aldi berean, arazoak eraginkortasun handia dauka ekoizpen prozesutik esperientzia handia daukaten langileak baztertzen dituelako. Arazoa konpontzeko, gizartearen eta enpresaburuen mentalitatea aldatzea ezinbestekoa da.